2016ko jokuak eta gero, hor 2020ko Tokioko jokuetara begira aukera bat zan, surfa ja olimpiko bihurtu zan, eta ikusita gure herrian dagoen talentua, egoera hori aprobetxatu gendun, eta ikusita goi mailako kirolari asko genituela eta potentziala egoela, proiektu bat jarri gendun martxan, ezta? Proiektu horren bilakaera denboran ikusita eta proiektu horrek izan dituen emaitzak ikusita, hurrengo zikloari begira, guretzako basketimentzat funtsezko proiektu bada. Guk esperto garen inean, hortan jarri ginen, zer jakin gabe, zerotik hasita. Eta, federakuntzak hortan buru belarri jarri du bere jakituria eta bertan lanean gaudenok gure esperientzia eta guk goi mailako surfaren inguruan dakiguna aztertu dugu eta mahai gainean jarri dugu eta proba error esaten den hortan ibili gara pare bat urtez eta uste dut azkenean bidea aurkitu dugula eta Euskal Herri mailan dauden surflari onentsuenak edo onenak proiektuan sartuta daude eta hortan ari gara Tokiora lehenengo eta gero Frantzira eta Kaliforniara euskaldun surflari bat ailegatzen den, ez? Sobre todo en el surf no hemos tenido la oportunidad de sacar provecho, ¿no? De sacar partido a algo a un proyecto tan excelente que nos va a dar los medios para conseguir nuestro objetivo principal, que es llegar a las Olimpiadas, por supuesto, y para mí como surfista pues me encantaría que un surfista vasco llegue al CT. Entonces yo creo que el Basque Team es la arma o el recurso o el escalón ideal para el deportista que quiera llegar a lo más alto del deporte de alto rendimiento. Hau niretzako aldaketa handi bat da, nik uste izango ala paso handi bat nire karreran. Ja profesionalki entrenatzen egunero egongo gara eta hori izango da nik uste honek aprobatuko egiten nire karreran eta hau izango da salto bat, surfa individuala, baina gero entrenatzeko orduan eta askoz hobeto da nik uste lagunakin edo jende gehiokin entrenatzea. Askoz hobeto patatezu, gero pikatu itezeak, entrenatezu eta nik uste hori puntxona zango ala taldean entrenatzea. Espero dut gauzak hobea jutia, gauzak gure surfa, gure jendeak inoteko ohitura eta hori dena hobetzia. Eta azkenean niretzako motivazioa da beste 5-6 pertsonekin bizitzia nire deporte iguala iteguenak eta oso guztua. Yo creo 200% de que esto es un trabajo en equipo también y no es lo mismo viajar por el mundo tú solo con tu tabla buscando unos resultados que ir en un equipo y sentirte en familia y en un momento dado si te cruzas con algunos de tus compañeros en competición no los veas como una amenaza a tu puesto, sino que como una ayuda para poder pasar 2 en una manga de 4, que pasan 2, ¿no? Guk egin nahi izan duguna da zeo zer ezberdina, ez? Innovazio puntu bat jarri izan nahi diogu proiektuari, mundu mailan gauza asko egiten dira eta guk horiei begirada bat eman diegu eta gure toke pertsonala eman diogu, ez? Eta ez dakigu munduan lehenak garen, baina lehenetarikoak eta CPT-aren inguruan dena zentralizatu dugu eta horren inguruan innovazioa, I+D departamendua eta elkarlanean edo egunerokotasun hortan lan egiteko aukera eman izan nahi diogu proiektuari eta bertan ari diren teknikariei eta behintzat zeo zer ezberdina eta gaurkotasunean enkajatzen duen proiektu berri bat.